Hil nintzen eguna, ez zuen graziarik izan, eta ez bakarrik hil nintzelako. Hori, eguneko seigarren momenturik txarrena besterik esen izan. Nire alaba bere urtebetetxe egunen etxean utzi ostean, nire senarra engainatzen pentsatu ostean, eta nire erlazioa bukatuta zegoela eskonturatu ostean, eguneko albiste on bakarra heldu zitzaidan. Aurkezle honenaren saria irabazi nuen, baina pozak ez zuen luzaro iraun. Saria jasotzera igo nintzenean, soinekoa apurtuta nuen. Eguneko bigarren momentu miserablenean, korrika alde egin nuen. Eta orduan, satelite baten konketa gainera etorri zitzaidan. Berriz esnatu nintzenean, konturatu nintzen, buru izugarria handi bat nuela, eta sei hanka! Eta horrek hartu zuen lehenengo postua eguneko momentu miserablenetan. Orain, irten bide bakarra daukat reinkarnazioaren eskalan gora egiteko eta hankabiko izaki bat izateko. Karma ona bildu beharko dut. Karma madarikatua